Bide publikoan ostalaritzako terrazak eta horren instalazio osagarriak ipintzeko ordenantza barritza onartu dau udalak. Udalak eta Kantabriako Unibertsitateak lankidetza hitzarmena sinatu dabe Zubiondoko kobasolua ikerketa gune moduan erabiltzeko. Udalak eta Kitxo Merkatari Elkartiak lankidetza hitzarmena sinatu dabe. Antzuri zeluntzeta proiektuen aurkezpena ingo da martxuen 23an. Domeka honetan, Lekitxo eta inguruko emakume sortzaile eta ekintzaileen 6. azokia ospatuko dugu. Astebururako giro aldakorra eta nahiko epela. ...2021an, ostalaritzako arauak zehazteko behin-behineko ordenantza bat prestatu zan, pandemiak eragindako egoera barrizan ostalaritza arloari errastasunak emoteko asmoz. Ordenantza honen bidez, beste abantaila batzun artean, ostalaritzako terrazak handitzeko aukeri emon zan, beti be baldintza batzuk beteten zirila ziurtatuta eta pandemia egoeria pasata, ordenantzia egokitzu eingo zala adierazitza. Oin, ordenantza hori eguneratu egin da eta artikulu gehienak bere horretan mantendu badirabe, herritarren ekarpenak batu eta gero aldaketa batzuk gehitzu dira. Esaterako, terrazen ordutegizak neguko eta udako denboraldizen arabera egokitzuko dira eta bide publikoan ipini aldirazen gehienezko mai kopurua zehaztu da. Gainera, terraza sarratu edo erdi sarratuetan erreteko debekua ezartzen da. Lekitxoko udalak eta Kantabriako Unibertsitateko Historia aurreko ikerketen nazioarteko institutuak lankidetza hitzarmena sinatu dabe. Honeri esker, Lekitxoko zubizen onduan dagon kobasuluan ikerketak egingo dira, izan be, paleolito garaian erabilitzako teknikak ikertzeko gune aproposa da. Bigarren hitzarmena, izuntzako kobazuloa laborategi esperimentala bezala erabilteko. Kobasuluan ez dago aztarna arkeologikorik, orduan, teknika desberdinakin esperimentateko aukera zabala emoten dago. Eta barruan, guk egiten ditugu geure esperimentazioak hobeto jakiteko paleolito garaian nola egiten ziren pinturak eta grabatuak. Sinatutako hitzarmenen bidez, kobasuluari erabilera zientifikoa emoten jarraitzuko jako, paleolito garaian grabatuak nola eitzen zirian aztertu eta honen emaitzak argitaratzeko. Herriko komertzizuari bultzadia emoten jarraitzeko, udalak eta Kitxo Merkatari Elkartiak lankidetza hitzarmena sinatu dabe. Honen bidez, Merkatari Elkartiak urdian zihar eitzen dabezen ekintzak diruz lagunduko dira, bestiak beste, bono kanpainak, gabonetako apainketia, merkatuen antolaketia edota herriko komertzizua sustatzeko ekintzak. Ekintza honek eitzeko udalak 40.000 euroko diru laguntzia emongo dotzo Kitxo Merkatari Elkartiari. Hitzarmen honegaz, herriko komertzizuetako kontsumua sustatu nahi da, herritarrak euren erosketak herrizan bertan eitzeko eta tokiko den ekonomisa hobetzeko. Zuek moduko bezeruei esker, gure herriza bizi zauko. Erosi herriko komertzioetan. Lekitxon bizi, Herrizan erosi, danok irabazi. Antzuriz eluntzeta gunia, urrengo urtietan zihar Lekitxo keukiko daben erronka handizetako bat izango da. 20 hektareako azaleriagaz, estrategikotzat hartzen da eremu hau, erosi eta Lekitxontzat onuragarritzak izango dira zen erabilerak emotia. Abenduan eta urtarrilean, herritarren iritzizak ezagutzeko parte hartze prozesu baten zan, eta bertan, proposamen anitzak jaso zirian eta horren artean bideragarrizak dirazenak aztertu dira. Antzori zeluntzeta proiektuagaz jarraitzeko, martxuen 23an, arratsaldeko 6 arditzetan partaidetza prozesuen emaitzak aurkeztuko dira kulturretxeko Azkue aretuan.
Proiektuen hurrengo pausuak zeintzuk izango dira zen ezagutzeko zatoz aurkezpen zabal honetara. Lekitxo eta inguruko emakume sortzaile eta ekintzaileak eitzen daben lana ikusarazi, eta oneri presentziza eta injarra emoteko, aurten be emakume sortzaile eta ekintzaileen azokia antolatuko da. Domeka honetan, martxuak 19, goizeko 11 tardizetatik eguerdiko ordu bitxardizetara bitxartian. Bertaratuko dira zen emakumiak eurak ekoiztutako lanen salmentia dauke ogibide. Eta azokien bidez, lekitxo eta inguruko emakume sortzaile eta ekintzaileen lana balizuan ipini nahi da, azokia eurak ekoiztutako produktuentzako erakusleio bihurtuta. Plazan ziar banatutako 12 postuetan moda, osagarrizak, gaztaia, esnekizak, kosmetiko naturalak, bitxizak eta askoz gehiago topako dugu. Horrez gain, estanpazio tekniken tailerra eta boliluen erakusketia be eukiko doguz. Hola, ¿necesitas ayuda? No, lo de ponerme en medio de la carretera es un truco que uso para conocer gente. Zinema, maridos. Tonik eta Emiliok dei tragiko bera jasoko dute. Emazteak koman daude eski estazio batean elur jauzi bat izan ondoren. Mendiko ospitaleko onarpen mailan aurkezten direnean, aurkikuntza harrigarri bat egingo dute. Beren emazteak pertsona bera dira, Laura. Urteetan, Laurak bizitza paraleloak eraman ditu ezkutuan, errusiar mendi basati bat bere bi familien artean. Laura esnatu eta leku aldatu arte, elkarrekin bizitzera behartuta, Emilio eta Toni borrokan ariko dira, bien artean senar bakarra norden ebasteko. Lekitxon bizi? Herrizan erosi? Danok irabazi. Eguraldia. Gaur hegoaize gogorren eraginpian, temperatura maksimuak nabarmen eindabe gora eta giruak udako itxuria hartu dau. Arratzaldian odeizak ugaritzen dira. Gabaz, gehiago injartuko da ekialdeko haizia. Bizar, egunen hasieran zerua odeitsu egongo da eta tanta batzuk botaleik ez. Eguerdirako ostartiak zabalduko dira. Iluntzian, haiziak ipar-mendebaldera egin, temperaturak asko bajatu eta zaparradak botatzeko aukera handiza dago. Zapatuan, hego-mendebaldeko haize bizitzagaz esnatuko gara. Ondorioz, eguneko temperatura maksimuak goizian neurtuko dira. Eguerdizan, haiziak ipar-mendebaldera egin freskatu eta euritara eingo dau. Gainera, ez da baztertzen trumoi ekaitzak jotia. Domekan, mendebal ipar-mendebaldeko haize zakarragaz jarraitzuko dugu. Itsasotik odeitzia ekarri eta euriza eingo dau. Batez be goizian. Ipar-mendebaldeko haiziak temperaturak bajatu araziko ditu. Hurrengo asterako giro aldakorragaz jarraitzuko dugu eta temperaturak epeltzera eingo dabe barriro be.